Enplegu partziala duten 10-8 emakumeak dira. Askotan arrazoi desberdina daude, baina nagusiena zein da, umeen eta zarren zaintza. Gaur egun, hemen eta orain, 185%en eszedentziak emakumeek eskatzen dituzte zaintzarako. Eta horrek esan nahi du, zaintza musutruk eta lan ez ordaindu moduan ulertuta, bai, emakume hauek ez dute kobratzen lan karga horregatik. Baina gainera, ez dakit dakizuen hau, datu kuriosoa da, eta da, jaiotza bakoitzarekin, ez, ume bat jaiotzen den bakoitzean, emakumeek 104% galtzen dute, beren soldatetan, eta gizonek 106% igotzen dute beren soldata. Alegia, jaiotza bakoitzarengatik emakumeak pobretu egiten dira eta gizonezkoak aberastu. Baina gainera, jaiotza bakoitzarekin emakumeen lan karga ez ordaindua igotzen da ere. Bai? Hori esan nahi dugu patriarkatuaren funtzionamendu organiko eta strukturalarekin, bale? Dimentsio guztiekin, eta oso ondo ikusten dute elkarrezketatuek.